Kote Cabezudoren auzian salaketa egin duten emakumei emandako babesari buruz galdetu diote gaur Donostiako udal gobernuari batzorde batean. Eneko Goiari egin nahi zion galdera EH Bilduk, baina alkatea irten eginda bileratik gaia landu behar zutenean. Inigo de la Serna sustapen ministroari harrera egin dio une horretan, eta Donostiako AHT-ren geltokia aurkeztu dute hortik ordu erdi ingurura elkarrekin prentsaurrean. Alkateak galderak ez erantzun izana ez dute batere ongi hartu akusazioko abokatuak eta biktimen lagunek. Planteaban una personación en defensa de la legalidad y hoy el alcalde del PNV no estaba aquí para contestar a las preguntas que les han hecho los otros grupos políticos, con lo cual, bueno, lo que las víctimas quieren es un proceso que finalice lo antes posible y que se juzgue y se obtenga una sentencia. Y cuantos menos palos en las ruedas puedan poner los políticos, mejor para todos. Espero genuen igual bai aurrera pauso bat edo, baina ez daukagu ez da impresiorik guri deitzeko edo abokatuari deitzeko aleginik egingo dutenik. Osea, izan da como vacío absoluto. Baloiak kanpora, ez daukagu mekanismorik biktimak defendatzeko udalerri honetan. 5 urte daramatza auzitegietan Kote Cabezudo kasuak eta isillantzean joan da orain gutxi arte Donostiako argazkilari horren kontrako auzibidea. Oraingoz 16 dira haren kontrako helegitea jarri duten emakumeak, sexu abusuak egozten dizkiote, tartean adingabei egindakoak eta irudiak zabaltzea baimenik gabe. 10. eskaerarekin eta epaia aldatu ondoren lortu du akusazioko abokatuak Cabezudo espetxean sartzeko agindua. Oposizioko alderdiek inplikazio handiagoa exigitu diote udal gobernuari halako auzien aurrean, eta hirian bertan 10 emakumeren salaketak jasotako tatuatzailearen auzia ere izan dute hizpide. Azaldu dutenez, urgentziazko bozeramaien batzordea deitu dute. Udal batzan, behin baino gehiagotan onartu dugu eraso sexistari gabeko hiri bat nahi dugula, eta gehien bat nik sinisten dizut lelo horpean bizi garela. Hortaz, zertara itxaroten ari gara, zeintzuk sinistu behar dira. Eraso bat ematen den bakoitzean ikuste dut instituzioa biktimen gana gerturatu behar dela. Eta oso grabea iruditzen zaigu, egon den informazio guztiarekin, ez plataformarekin, ez biktimekin, salatu duten emakumeekin harremanetan ez jartzea. Udal batzordearen ordu berean, elkarretaratzea egin dute biktimei elkartasuna adierazi nahi izan dieten hainbat herritarrek. Bertan zen Xanti Antero Txan magoa ere. Unkituta agertu da prentsaurrean eta azaldu du umetan abusuak egin zizkiotela. Jesus Mari Alkain alkate ohiaren anaia izan zen salatu duenez abusu horiek egin zizkiona. Neiten hau oso gertutikan ikutzen dit. Ez, nik antigotarra naiz, Txan magoa naiz, umekin nabil, egunero. Eta sufritu nitun abuso, ez, txikian itzanean. Sufritu nitun, nik juten itzanten isea nire kainaberarekin arrantzeitea. Eta atzetik antzetorren gizon bat, egunero bi alditan izan zen, utzi nun arrantzeiteari, zeratik ikupenak itezian. Nor zan tipo hau? Tipo hau zen alkate oia, alkatearen oiaren anaia. Udaletxearen aurrean bildutako herritarrek amorrua erakutsi dute, 30 urtean zehar egin dituelako erasoak Kote Cabezudok eta biktimek isilean ezkutuan gorde dutelako orain arte. Biktimek hautsi dute isiltasuna eta horretan segitzeko babesa eta indarra adierazi nahi izan diete. Hitzeitea, ziur gaude hemen 11 kaso daudela, ziur gaude. Ateatzia, mesedez, lotxak hitzia, besteak ez duen bezala.